Aurrek ez dute tximeletarik harrapatu eta gogaiturik etxerantz joatea erabaki dute. Bogtetxek grabatzeari utzi eta eskerrak eman dizkie aurrei handikoitik. Gure azpitik igaro dira. Euskeraz ari ziren. Txikitako gertaera bat hartu dut gomutan. Franco hilzorian zegoen artean. Ez ziren egun asko fusilaketak izan zirela. Eta polizia etxerik etxe zebilen bazter guztiak astintzen. Gurean ere, amak arriskuan jar zezaketen paper guztiak bildu zituen. Afitxak, txostenak, panfletoak eta desagerrarazi egin zituen, beste hainbat eta hainbatek bezala. Berandu baino lehen ikusi zuen amak, guardien auto beltza etxe azpian. Leiotik zelatan egin zuen amak. Han hemenka zebiltzan guardiak, sugandiak balira bezala, ziztu izian. Salto baten ziren etxeko atean, irekitzeko aginduz. Ziurtasun handiz sartu zen etxean guardien burua. Bazuen susmo argiren bat eta ziur etxe hartan astarnaren bat aurkitzeaz. Guardiei agindu zien dena goitik bera miatzeko. Kaxoi guztiak, armairu guztiak. Zerbait gorde zitekeen zirrikiturik estuena ere ongi miatzeko. Gela bat geratzen zen behatzeko. Es el cuarto de la niña, está enferma, abisatu zien amak. Arreba hoean zegoen arren, ez zuten erreparorik izan gela hartan ere bilaritzeko. Papatean, guardietako batek arrebaren ohe ondoko kasoi baten zerbait aurkitu eta buruari deitu zion. Azkar hurbildu zitzaion. Ama izuak hartu zuen. Eta zalantzak. Ezote zuen dana txukun bildu. Paperen bat ahaztuko alzitzaion. Galdua zen erabat. Aurrari begiratu zion. Errukiz.